honen guztiaren erdian poesia probat jartzie, musika ederrentzutie, letra ederrekin gozatzie, plazer bat izango dalako. Mikel Inuntziaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Disko berria dakarzu, oraindik kaleratu barik eta eskuartan daukagu. Magia. Esklusibaz, gabiltz. Zahon, eta gainera oparita guzti, Mikelek lau disko ekarri dizkigulako eta segun arti emanatu behar ditugu. Ahoztago, abildua eitb.eus zuek bialdu emailen nahi baduzue, eta gero segun arti emanatukus lau disko hauek. Disko berria, hirugarrena. Hirugarrena, Hirugarrena. Denbora tarte laburrean, tita. Hirugarrena eta ezberdina. Bai. Landuagoa, soinu oso dauka honek. Besteek ez. Bestiepe bai. Diferentea bai. Ezberdinek. Bigarren diskue oso ondo be bai, bigarrenetik hirugarrenera erritmo gehiago sartu dituzu, kontraste gehiago, bestie gogoratu behar dugu, aurreko Danola. Danola da bigarren diskoa eta lehenengoa berreginez. Hori da, bai, Danolan esate baterako, oso soinu ona daukana, soinu gaitik galdetu dirazu. Bai. Poeta ezagunen eta letrak eta kantu egin zenituen. Hori da. Orain bestelako estilo baten datorrau eta nabaritzen da. Hortik due. Bai, Holanda. Deko disko, nik esango nunke, dekola berreginez lehenengo diskotik eta Danola diskotik, bietatik. Baina, denporak emoten dauen, hobekuntza horiekin. Berreginez diskotik esango nunke, berreginez izan zen lehenengo diskoa, bertan nire abestiak egoazan, tesbe, letra eta musika. Eta Danolan, barriz, izin ziren dana poema musikatuak. Eta hemen zer ekartzen dut, apurtxo bat, Danola diskoaren produkzioa eta produkzio zaindua hori, soinu hori, ez da, apurua landuagoa, berreginez egia zan, basatiagoa zan, eta gero bestalde batetik berreginez diskoaren freskotasuna. Nikolan ikusten dut disko hau. Letra landu horiek eta gauzazkori buruz hitz egiten duten letrak zeuk eginda eta laguntza ere. Hori da. Izan duzu letra bikainak oso bestie ederrak dira. Mikel, eskerrik asko. Hori be zainduta datorren arren eta, apurtxu bet gogoeta egingo dugu, aingurak kantua datorkit burora esate baterako, izan ematen diona diskoari eta bar. Baina ere, badauka punto, bitu entzuten gabiltz, agian kantua, badauka punto positibo bat da, ez da? Bai, hori da. Saiatzen naz, nik kantak diferenteak egiten doaz, batzuk alaiagoak, beste batzuk tristeagoak, eta saiatzen naiz hori disko bat egiten doanean ere hori neurtzea. Ez jata guztetan behibiltzea egiten tristesiaren inguruko apologia eta holango disko ilunegiak. Ez da horregaitik guztetan jata, zertzelada, ezberdinak emotea eta diskoa, nik uste dut horrek egiten dagoena da diskoa borobildu. Eta nire personalidadeagaz be bat doa, disko freskoago bat, ez da, esain tristea, esain badauz, disko honetan bebai kanta potoloak, ez da. Pisutsu hauek, bai. Hori da, baina badauz bebai, badauz beste, beste ritmo harinagoko beste batzuk bebai. Zer pentsatezu zarala, zeuk zeure bururi esaten diozunien, esango nuke abeslaria zarala, oso onda abesten duzulako. Eskerrik asko. Abestuko zuzuk, umetarik, seguru. Bai, holantxik tonto nahite, badakizu, beti da nik. Baina holan susterragaz, holan ganoraz, ni ez naiz izan tipiko gaur egun telebistan askotan agertzen dira ez da umeak super ondo kantatzen da biesan umeak eta ni ez nintzen holangoa, inondik inora. Ni konturatu nintzen gitxo gara bera ondo kantaten nebala, 21 urtegaz edo, ez lehenago. Nik beti biltzen nintzen gitarra jole eta grupo disberdinetan eta makarradak egiten eta holan. Eta nagusiago izan nintzenean konturatu nintzen, nik abeslari moduan funtzionatu aldot. Galderi hori zalako, abeslari moduen zeure buru ikusten zu, musikari moduen zeure buru ikusten zu, letrari moduen zeure buru ikusten zu, nik ikusten... Zer gehiz hau? Karo, nik musikari bezala, igual izan handia da, ez musikaria, ez, baina nik ez dut ikusten nire burua abeslari gisa bakarrik, ez instrumentista gisa bakarrik, kantak egiten dodaz, musikaria, kanta sortzaile, esaten da bezala kantautorea, ez da, gertatzen dena kantautoreak dauka kutsu zaharra bat, ez dakit identifikatuta sentitzen zen kantautore berbagaz, baina banaz hori. Kantautoriek kantatu egiten duzulako autorea zara, baina egia da, berritzaile bazara be bai, batematik ikusi bazaitxu,
edo zeini laguntzen poeten batekin edo zeu bakarrik edo modernue, lupeket erabilita, geruz ezberdinak eginda, erabiltzen zu bai gauza asko. Teknologia, jolastutea. Nahi dut esan, horra purtzen zu, ja, kantautoretik etiegaz bai? Bai, horregaitik batzutan ez dut ikusten neure burue kantautore etiketagaz, gehiago kantautorea irudikatzen da gehiago gitarra klasiko bategaz, eta bueno, ez dakit, jotzeko modu klasikoago bategaz. Eta niri bai guztetan atala asko sartzea pedalak, teknologia... Naiz eta gitarra akustikoagaz jo, nik normalean gitarra elektrikoagaz be jotzen dut, eta grabatu diskoan be, nik gitarra elektrikoa be grabatu dut, baina guztetan naiz eta akustikoagaz jo, pedalak diferenteak erabili. Looperrak, delay, oihartzunak egiten dituzten pedalak, en fin, trastoak. Jolastu? Zuzenien, jolastu asko. Bai, luperrak hori eskaintzen dozte, jolastutea zuzenean. Jolasti eskaintzen zulako, esaten gabiltze zuzeneko defendatzen zu, ahots horregaz, eta musikari izan da gauza ezberdinek joten defendatzen duzulako proposamen hori, bakarrik eta taldien, hau talde lana da bai? Bai, klaro, bai, ni hemen nago apurbete zera, ez da, irudi moduan, baina hemen naiz eta kantak nireak izan, esan bezala, beste gero komentatuko ditugu, beste idazle batzuek ere parte hartu dabe. Nire gain hartzen dut grabazioaren be parte handi bat, instrumento diferenteak be grabetan dodaz, baina esan beharra dago hemen talde lana dagoela. Hasteko eta behin, nahasketak, nik badakit gitxo gara bera grabatzen, nik grabatzen doaz, egiten doazen pista asko, baina, masterizazioa, nahasketa eta gero beste musikari batzuek parte hartu dute. Beraz, bai, talde lana da. Zelan sortzen dau, inunek? Ze suerte abizenakin be bai? Inun zia, gero mosten zu, inun oso poetiko da be bai? Ez que niri, karo, baina jenteak beti ipini dozte hori, nik izen hori ipinena banean musikari bezala jenteak, ez eman identifiketan abizenagaz, baina, karo, ni ezagutzen nautenek badakite, ni herrian beti inun gehituten doztie. Orduan, hortik dator, baina ondo dago, ze jenteak uste zuen, ze gauza poetika. Ba, ze poetikue. Non bai, ez dakit. Hori da, non. Baina, ke ba, askoz bezimpleago, ni askoz bezimpleago ganaz. Dator abizenetik. Oso ondo datorkizu, ala ere. Bai, baina, egia da, bai, ondo polita da, gero emoten dut ze toke poetikoa, ez da. Baina, beste arrazoi askoz bezimpleagoa dauka, eta niri, betian egitu izan doztie inun. Nondik sortzen zu, zelan sortzen zu, toke poetikori bilatzen zulako etengabe kantu danatan be bai. Zer duele lau? Letra bat hartzen da, letra bat atorren karguz, letra bat eskatzen zu, melodia bat enkajatu behar da. Denetarik. Bai, denetarik. Hau da, dau alde batetik, nik egiten doazen kantak, eta normalean nik egiten doazen kantak, hau da, letra eta musika, normalean, ez beti, baina normalean abiatzen naz musikatik. Eta gero, azten naz testoak, ni komodoago nago, erosoago nago musikan. Eta gero jartzen doaz testoak. Normalean, ez beti, Eta beste batzuen letrak hartzen doazenean be, denetarik dau. Deko talde batetik, disko honetan, Iñigo Astiz, eta Iñaki Mendizabalegaz, eurek egokitu dabe euren testoa nire melodia batera, eta badauz, batez be, da nola aurreko diskoko abesti guztietan, edo ia guztietan, prozedura diferentea da. Nik hartzen doaz testoak, eta egokitu egiten doaz. Beraz, popurri, danetarik dau. Kasu honetan, esaten gabiltzen zeuk eskatu dituzu kantuak, edo zeo zer irakurrita esan duzu neuretzat. Jon Benitori esate baterako. Jon Benitoren poema Aingura erreketan. Zederra dan. Niri poema hori, lehidu nagoen ondala urte batzuk, eta esan, hau nik musikatu behar dut. Eta holan urten jatan, askoz berrezagoa egiten da, zerbait musikatzea testoak harrapatu egiten zaituenean. Eta, testo hori niretzako, hain komila tartean esan da, hain simple, hain sumea da, baina hain aldi berean hain pisutsua da, pilo bat poesiaren magia hori, ez da? Simpletasunien oso poema laburra dalako, horren beste gauze iradoki aldauzena? Hori zin beharko litik, behintzat hori da nire helburua, ez da, gero oso zaila da lortzea, baina da, gauza oso simple batetik, gauza asko esatea. Hasi nahi entzuten gaur, diskue, gero irakurtzen hasi nahi letrak be bai, eta momentu baten,
aingura agertu zaidanien, dirakurri dudan esan dut. Claro, joder. Zeo nada inun! Jon Benito Jon Benito, zeo nada. Hori da. Inuneko egin dauena da, bueno, azken zertzena da, musika ipini, hori da. Eta izen hartu diskorako. Hori oso politxa izen bide. Kantari izen burua jartzie, askotan esaten danien, pertsona batzuk begizetatik sartzen diena, kantuek eta askanien jarri behar diozulako, politxoa aurkezteko izen polit batek asko laguntzen du, disko baten bai. Bai, zaindu behar da hori bai. Kostatu zaizu edo argi eukizu dana da nagaitxik? Aingurak izango zala. Bai, kostatu jata. Nik disko bat egiten dodanean ez nazazten titulotik. Azten naz, bitu, deko askanta honik, nik uste dut oso gauza lan borobila dagoela hemen, bale, eta honi, zerke borobilduko dau honek lanak, zelan gehituko da. Horreri be importantzia eman behar dut zegu, batzuetan opari bat moduen, barruan dagoena importanteena da, baina envoltorioa eta zaindu egin behar da, bai. Eta kasu honetan izena, importantea da. Eta nik uste dut aingurak izen pisutsua eta polita da. Eta hortik Jon Benitoren poemak emondozten ideia. Zure aingurak, zeuriek? Gero hartzen du nien inoren poemak, hori delako honena bai, poeta batek poema bat uzten digu, edo kantu gile batek kanta bat uzten digu, eta geure egiten dugu, eta geuk ulertzen du, geuk nahi duguna, horregaitxik asetzen gaitu eta. Inunen aingurak, zer gordetzen du? Zer da zuretzat, aingurak enatzien gordetzen dana? Bueno, hemen dau, azken aldian egin doazen kantak, eta nik uste dut, ni naizena neurri batean bertan identifikatuta sentitzen daz, ezta? Hor badauz, letra aldetik, badauz kritikak, identifikatuta sentitzen naz, ez bakarrik nire hitzekin, besteen hitzekin bebai, ze bestela nik ezin doaz kantak egin. Ez ban hau identifiketa testo batekin, kantatzen duzunarekin. Beste baten testoa izan da ere, nik ezin dut hori abestu. Eta kasu honetan, identifikatuta nago, ez da? Nik ezin dut beste batzun galderak egin, ez pauz zinisten horretan, egia da. Claro, gainera gero lanak esteko... Zeure ahotik ateratzen dalako. Gero gainera hori defendatu egin behar, zer defendatuko zu hor plastikuzko gauza bat, da, abentzat zurea izan daitela edo zure egin, ez da zeure egin. Eta kasu honetan, komentatu doztezu parkatu, bili gara, zer direzen, zer dauen, keskak agertzen dire, egoera sozialari buruz komentatzen da, ze, horri buruz zeo zerbe komentatzen da, aldarteak... Azkenean, bebai, danok dekogu maitasuna, danok dekogu sentimentuak danonak oso berdintzuak direz. Gertatzen dena, bakoitzak ero asaltzen ditu, asaltzen dituen bezala, ez da. Eta nik hor asaltzen ditut, hainbat sentimendu, neure kanaletik. Baina oso ondo zauz. Posten naz. Oso ondo zauz, espirituz. Nabaritzen dalako, bai, autore batek esaten zunien, super txarto pasadot, kriston krisis edako da jozu, bai, igarten da diskuen. Gora bera horiek izango ditugu danok, eta etorriko dira, bai. Aurreko diskuen melankolikoa begor zara, eta orain hobeto. Aurreko disko izan da gehiago gauza bat zainduagoa, gero beste poeta edo idazle batzuen testuak hartzea responsabilidadea da, bai. Zeuk egiten zu aukerak eta bai. Bai, nik egiten dut, Orduan zer aukeratzen zu, bihotzak eskatzen dizuna, bai. Hori bai. Eta, hor goan disko bat, hor kontutan izan behar da, bai, eitzak ez direzala nireak, naiz eta gero neure egin, Baina bai, hemen nik esango neuke beste freskotasun badagoela, niago dala, gehiago naiz ni hemen, logikoa denez. Zeman landako disko batek, Esaten egon gara purtsuet. Bai. Orain galdetu dio dalako gehiago. Programia hasi aurretik eta gero kontzertuak eta zelan, orain txasiko nahia burua horretan jartzen, orain arte diskoaren prozesu guztia izan dalako, aurkezpena datorren astien. Datorren astean, bai. Hilaren 20an okerrezpan hau? Aste artean goizean, 11:00 egingo dugu prentsaurrekoa, Kafe Antzokian. Baina gero ja aurkezpen kontzertua zela esaten da, azken estokada edo emongo dugu ostegunean. Azkena berez lehenengo, izango da lehenengo kontzertua. Ostegunean, Kafe Antzokian, 10:00. Ondo? Ondo, ordutegi polita. Pentsatu dut libre nahuela, ederto. Pentsatu dut libre nahuela. Gero, beratu jaialdire bai oinatira esan diazu, basoa zela jarraian. Hori da. Eta gero, esan dakue, hasi behar naiz mugitzen nau. Nola mugitzen da musikare betek beran musika? Bitu, aldauen moduan. Ni enaz dediketan honetara.
nik daukat elkarte bat, eta elkarte horren bidez egiten dudana da, musikarekin generatzen dudana, gero inbertitu horretan, bai? Eta kasu honetan, nik beste lan bat daukat, orduan nik daukadan denbora, denbora horretan, denbora libre horretan egin behar duzu, konposatu, grabatu, ensaiatu, mila gauza dauze egiteko. Eta bai, gogortsua da, karo, gustatu egin behar jatzu. Bestela ez dozu egiten, egiten dozu bat, baina bigarren ez dozu egiten. Gustatu egin behar jatzu. Orduen lana, bai, badau, niretzako gustetan jata, baina aitortu behar da. Osea, ez da, askotan gustetan jako, eta dana maravillosoa, eta bai, diskoa, eta genial, pasatu dugu bikain, eta egia da ondo pasatzen duzula, baina ondo pasatzen duzula balantza hartuta. Baina egia da, daudela montu batzu, oso kritikoak, grabatu behar duzu, epe batzuen barruan sartu behar dituzu gauzak, grabatu behar duzu, batzuetan ez da, grabatzen, hau da, batzuetan grabatzen duzun hori horrek ez du funtzionatzen, grabaketan, barriro, buruausteak. Horrazten azten mazara betiko lan bat izan daiteke, disko bat, Grabatzen zu, gauze bat? Abandonatu egin behar duzu. Hori da. Bestela sugaz dator bizitza oso. Bitu benetan, ahosko esaldi bat bai, publizitate batarako esaten batzuien. Hartu diskoa, beste bat ingu, hartu diskoa. Horren beste aldara aldia izen momentu baten izan bedala. Geratu eta dagoenarekin aurrera goaz, bestela ez da maitzen inoiz bez. Ondo dago hori bebai, egorako bebai, jazta, hobetu egin daiteke, bai, dana hobetu daiteke, baina, osea, listo, da ezer gertatzen, jazta, venga, egin desala bere bidea. Hore, geratu bazara gustora, minimo batzuk bete behar dira. Bueno, gehiz hau galdetuko zut, oneri buruz, esaten gabiltzelako, nahizu jentzun ze politxean hau? Inonek abestuko digu. Besteak beste, diskuek labetik atera berri, ondino aurkeztu barik, eta zegoen arti manatu berritugu gaur. Bero, erraiten dau, Kontuz, Mikel hartu leku emezedez, piztia zaurituak, Inigo Astiz esaztazu. Bueno, gero galdetuko zut. Inigo Astizen hitzak. Inigo Astizen hitzak. Haupa, Inigo. Ederrak. Hartuko daulekue. Esan dakue gure emailien banatukuz diskuek, oso gustora entzungo duzuen diskue. Piztia zaurituak, poesia esan dugu, ez da, toke poetikoa. Entzun letra, entzun bere ahotsa eta gozatu danok. Babesgune guztiak erreditu, ta ni bainoen nagorain errautxetan begiratu. Hiltzen doa dena, gure atzen artean. Agur bat da agian, agur ez esatea. Elkar iso, elkar agortzen ikustea. Baso baten modura, ito arte trinkotzen, adarretan adar, dena itzal geure buruen eiztari. Ta badator sutea, ilun zena argitzen, pizti zauritu bat, beste pizti bat zauritzen. Babesgune denak erredituzu, ta zu baino ez zaude orain. Kontra itzuli zaigu aldeko aizea, bueltan datoz jaurtitako gezia. Baso baten modura, ito arte trinkotzen, adarretan adar, dena itzal geure buruen eiztari. Ta badator sutea, ilun zena argitzen, pizti zauritu bat, beste pizti bat zauritzen.
Ta badator sutea ez alduzu aditzen. Pizti zauritu bat bere zauriak berpizten. Aupa! Aupa, Mikel, zederra! Pizti zaurituak Inigo Astizen letra, esan dugu, Inunen musika, lehen esan zutena Inun. Badator zutea, ilun zen argitzen, Bai. pizti zauritu bat beste pizti bat zauritzen, zauritu dugunak eta zauritu gaituztenak badakigu zer dan hori. Hori da, Eta hori da. badator zutea ez alduzu aditzen pizti zauritu bat bere zauriak berpizten, nahi dut esan honek badaki, Zer dan, bai, hartuko dauela bat, Bai. sartzen bada, baina sartuko da. bai, hori Inigo Astizen berbak direz, eta mamia dekie. Horraitxe dinotzut, ez da tristea. Ez, nik arindu egin dut melodia poperoago bategaz, baina testoak badauka, Gertatzen dena da, karo, hor dauzkazu bi aukera, ez da? Posible esan be bai, Hartzea eta melodia asko ez bilunago bat egitea. Baina orduan, eta bikain, baina ateratzen zaizu, kanta oso iluna. Hori da. Eta nik, egia esan hainbesteko... Kontraste hori. Eska hainbesteko berbak horrek potenteak direz, Eta hor esaten dena, eta horregaitik nahi neban apurtxoa, ez dakit, arindu apurtxo dut. Horraitxik esan zut, bestak beste honelako letra bat jartzen bazun testu inguru ilun baten, indar hori eta iluntasun eta tristezia hori hartu dezake. Horraitxik esan dizut, disku ez dela hori, honelako letrak egon arren, ematen du pizti hau jabadue barriro be, jokora. Suposatzen dugu maitasunaren jokua izango dela, arriskatuko dela barriro be, min egin dezake, min hartu aldau, baina arriskatuko da. Ez da zaurituta dauena momentu honetan. Eski, zuk disko... Ni poetina epurtzi bete, bai, oso identifikatuta sentitzen nahi, honekin. Bai. Horraitxik esan dut, entzun duten, ez da zaurituta dauen pizti bat. Pizti hau doa jolastera due hau. Disko zue espiritu horrekin dago. Bai, hori da. Badeko, nik freskoagoa nahi neban egin, zer freskoagoa. Horregaitik, testu ilunak, bai, ez jata guztetan, por ejemplo, oso testu harina bada, dana oso harina izatea, ezta? Guztetan jata, gauzek orekatuak izatea. Hori, zer, ezta, janaria bezala, ezta? Oso fuertea bada, saltza izan daitela, esain fuertea edo alderantziz, eta horregaz be jolastu dut honetan. Bueno, nik uste etxeko egia kantua entzunda diskoa beskuratu nahiko dutela, e-mailien zuek idatzi emailtxuet eta banatuko ditugu diskuek. Badauk puntu hau zen entzun gai. Bai. Azkarien Atari Digitalape bai, eta era digitalien entzuteko aukera disku ez gan ja ez dinbesteko da. Bai, ipinten dodaz. Hemen zaharkituta dagoen bakarra neu, hori esaten dit. Ez, baina hori marabila bat, berez musika, komentatzen ibili gara lehen, berez musika entzuteko modurik egokiena, diskoen bidez da, ze, karo, artista batek diskoka pentsatzen da, karo, gertatzen dana, eta nik be, gaur egun txarto entzuten dut musikaz, hartzen dute, plataforma digital bat, eta hartzen dut artista bat, eta venga, bardin da lehenengo diskokoa izan, 10. diskokoa izan, eta horrez dekozu faltetan jatzuz referentziak. Niretzat bai. Niri pasetan jata, oindala urte batzuk entzuten eban musika, adibidez, Nirvana, jartzearen talde bat, nik oso ondo identifiketan naben, zein diskokoa zan, disko bakoitzak ze soinu eukan, ze karakter eukan, ze kolore eukan, eta, karo, gaur egun hori galtzen doa. Jenteak ja entzuten dugu, eta ez dut dugu, eske tamales nik bebai ja dekot ohitura txar hori, hartzen dugu hitak, taldeen hitak, eta galtzen dugu perspektiba, ez dakigu oindala 8 urtekoa izan, ez dakit depresio batetik etorri izan. Bai, ez da ohitura txarra, esaten gabiltzena, horrela da. Berez esan beharko dut, niretzako niri gustatzen zait, esaten zabiltzena. Nik uste dut hori dela berez modurik egokiena. Disko laburtxu hori behia gaur egunarekin bat due, 8 kanta. 8 kanta, bai, segaitik ez gehiago, segaitik ez gutxiago, ez dut pentsatu horretan. Nik ikusi dut, neukasan hor beste gitxi batzuk, baina esan eban, lan honetarako honek direz kantak. Nik uste dut lan hemen dagoela oreka, punto. Eta horrela geratu da. Azala ederra, bideoklipe belaster ikusiko, dana zein du behar da. Hau galdetu tentzutie dan hori, baina horrela da. Gaur egun dana egin behar da. Bai, saiatu behar zara
esan dakoa, ez da, produktua zaintziaz aparte, kanpokoa bai, kasu honetan, diseinua, eta, por cierto, Iñaki Mendizabalek egindako oso politxe da, argazkiak, bai, asko laguntzen dozte, eta kasu honetan, bai letrakaz, eta bai argazkietan, bai. Simplearen indarra esan duguna, bai. Bai, eta... Ez dakiz, galdu dotaria. Sartzen nahi. Danain behar dela bideoklipe, bai. Bai, zaindu behar da hori da, parkatu. Zaindu behar da, bai kanta, bai, eta gero zaindu behar dira, bai nontzekoak, bideo bat egin behar badozu be, apurtxoak guztuagaz egin. Kasu honetan nik erabaki dut egitea, disko honetan, zer diferente egitearren, zuzenean grabatu dugu modu akustikoan. Honetan, hemen bideoan ikusten den moduen, zeinok bai galdetu hozte, eta holan formato horretan joango zara antzokiko aurkezpenera? Ez. Antzokiko aurkezpenera joango gara ondo armatuta eta izango da kontzertu potentea, banda potente batekin. Baina hemen guren naban egin pizti zaurituaken, alde intimoago bat, eta horregaitik kontrabajo eta trompeta bat egaz. Eta hori izan zen nire erabakia egitea zuzeneko grabaketatxo bat. Grabaketa bikaina, por cierto, Arrigurik egina, kriston gustuarekin, eta esan behar dut, Arrigurikoak, Arriguri enpresa edo, ez dakite, kooperatiba edan, pues marabila bat, egona zeurekin lanean, eta oso gustora. Zuei esker sekulako planak ditugu geuk be, kafantzok izan bizi gara. Atzo kafantzok izan ikusi ginen. Bai, Ruperren... Loraldian, Ruperren omenezko kontzertu egon zen, Loraldian be jotzen duzu, esan dugu, kafantzokiko kontzertu hori. Behar da, ez da? Honelako euskal musika besten dauen ekimen bat. Guk emon behar dutzegu, eske... Bai, hori da, ez da? Nik uste dut gaur egun hegemoniak agintzen dauela, ez da? Lehen be bai, ez da? Baina, jo, ez da... Euskaldunok eta zer deko guz, gauza marabilloso asko, baina ez gara gizarte gutxitua gara, eta gaur den garai honetan globalizazioa marrazo bat da, eta bakarrik nahi ditugu, zerak, ez da, imperioak edo, nolabait, hegemoniak agintzen duen hori, ez da, eta euskal kultura dago, ez dugu ezer barririk esango, dagoen bezala. Eta horrelako ekimenak, adibidez atzokoa, Ruperri egindako Gorazarrea eta bar, zoragarriak dira, hor ikusten dituzu, artista euskaldunak, publikoan be, giro euskalduna, polita, edozein erdaldunak ere disfrutatu dezake, agian, testoekin eta ez. Agian atxaga holtza gainen ikusita ez, galduko zuen, ze pasa atzo atxagari, galdetu diot inuneri, bestak beste, nik ezagutu zeintudan, atxaga entzuten joan da, mutil bat atzien gitarrarekin... Nor da hori? Nor da hori? Hain ondo abesten duen mutil hori. Bueno, eskerrik asko. Nik atxagagaz pare bat gauza egin dodaz. Behin, 2000 eta, ez dakit, ondala 2 urte egin eban gauza bat beragaz BBK Aretoan, eta oindala gitxi be egin eban beste lau gartzela, beste emanaldi bat, berarekin. Eta, atzo egon zan brillante, egon zan zoragarri, atzo. Baina berazki oso, nik ez dut lar ezagutzen, baina azkenean emanaldi batzuk egin duguz batera, eta konsiditu dut beragaz, eta ondo eraten az beragaz. Baina badeko humore puntu hori, guk daukagu beti solemnidade horregaz lotzen dugu, ez da idazlea, eta... Baina miresten dugu nik uste, ikusten dugu hor, atxaga, hola, atxaldeon, da eskara usartzen gehiagora, eta atzo, hurbileko egon zen. Nik ez dute esan bezala, ez dute lar ezagutzen, baina berarekin lan egin dut, eta esan behar daukat, nik kariño hartu diot, iruditzen zait kriston tipoa. Bueno, honen arira, gaurko albiztie da berriakue, gaur edo atzokue, Euskaldunon erdiek baino gehiago gaurkue. Ez dute euskal kultura kontsumitzen, ikerketa egin da Elkar Fundazioak eta Asiedekok egin dute ikerketa hau, honintzen behitak hitz egingo digu, honi buruz sinaduran orduen apurtxuet landuko dugu hau, bai. Azkenetako galderak, helburu ezer da, zuzenekue? Basaralako zu. Tabla gainen ondo moldatzen den mutil bet. Niri guztetan jata zuzenean ibiltzea, Diskoa kaleratu behar da, ez da? Baina diskoa da, bidea, tabla gainera heltzeko. Niri guztetan jatana da zuzenean aritzea. Diskoak oso ondo dauz, eta hor dauz, eta fisiko bihurtu behar tozuz, eta hor egon behar da produktua, baina niri guztetan jatana da jente aurrean jotzea. Bakarrik be asko guztetan jata, jotzea, eta formato diferentetan jodot. Egonaz Bernardo Atxagaz poesian, egonaz Miren Agurmea egiten beste zerbait, egonaz biko formatotan, 3 formatotan, banda hundian. Eta kasu honetan, antzokian egingo duguna, aurkezpen ainguraken aurkezpen kontzertuan eskainiko duguna, antzokian izan da, kriston areto eder horretan,
eskainiko dugu kontzertu bat banda potente batekin. Zuen baimenarekin disko hau neuretzat izango da, zozketa barik? Claro, ya. Eta, hau entzun behar dudalako. Hombre, kariño handiz gainera. Kotxien gustatzen da entzuti musikie. Eski kotxea badaleku bat, oso adin hauena. Bai, harrik buru edau nahiko, bueno, bai, distrai dute esan gure dut, eskidean gidatzen ari zara, ez da, baina, bueno, nahiko automatizatuta daukazu, eta bai, nik uste dut, nik be asko entzuten dute musika kotxean. Kotxien entzuten duten nien, Euskal Herrian zeharkatza dutelako nik gainera kotxien. Ara tona bat itxo duten nien diskoarekin, orduen botako zut mezue hori izango dalako beredictue. Bai, beti... Kotxi eta gero, atalte ditut nik, ondorio nagusi. Hori da, behar da, kotxeko kilometro batzuk behar dira. Nire favoritu egia entzunaldi pare batekin baditut, ze kanta gustatzen atzu? Ze kanta kutxun? Niri? Hori da seme alabak bezala. Bat, beti da majua besti baina. Beti. Nik momentu honetan, eske ondino estoaz hain dastatu hainbeste. Behar da bie denpora bat, esateko jobitu ba, honek eta honek funtzionetan dabe. Gaina aldatzen du ebe bai, sentipen hori seguru. Aldatzen da, eta batzuetan gertatzen da, pentsetan zendun honek ezauela hain ondo funtzionatuko, eta oso ondo funtzionatu da, eta beste bat pentsetan zendun oso ondo funtzionatuko ebala, eta fenomeno funtzionatzen du, edo esain beste, eta horlangoa pasetan direz. Oso ondo pasa proba horiek egiten, ametik aurrera ja hori izango dalako zeregine, Mikel diskue ja jendaurrien aurkeztie, bakoitzak bere satitxu hartzie, bere ondorioak ataratzie, eta zuretzat zuzenekuetan joku horrek eta jolas horiek egitea gure plazerrerako. Datorren eguenan falta barik, antxe gauz. Topera. Bai, kafantzok izen zeu ikusten, esan dakue, diskoak zeuen artien banatuko ditugu, ze ondo etorri zerala. Eskerrik asko, oso gustora iaski, eskerrik asko. Geue bai zeuaz.